dakizuen bezala, bi helburu ditu agerraldi honek, bat da Maritora Legearen bigarren edizioaren berri ematea, amaitzea dauden honetan, eta bigarrena da hirugarren edizioaren deialdia. Eta hortarako, alboan Jon Mikel Azpiazu, Usurbilgo Kultura Zinegotzia, Matilda Legardinia eta Antos Berger, EHZ-etako kideak, bi helburu horiek betetzen. Duela ia bi urte, adierazi genuen urteetatik EHZ-ak erabizi dizuela bigarren edizioa, bigarren edizioa EHZ-aren 30 urteak errepasatzeko proiektu batekin. Euskal Herria zuzenean, 1996-2026, herri bat izenatzen proiektuak. Eta, helburua zen, zuzenduko naute gero ezkoazen, 30 urtean errepaso bat egitea, baina ez zainbeste nostalgiatik edo nolabait izandakoa gordetzeko bakarrik, baizik eta pilatutako eskarmentuekin aurrera begirako erronkei eta korapiloei heldu leku gehiagorekin erantzun izateko. Bilduma egin nahi zen. Eta egia da, hasieratik ja nahiko euskarri, hiru euskarri monta edo aurreko zituztela marrote horien bilduma egiteko, lehenengoa bat hau da, auzolanaren lurretan liburua, bestea podcast saio bat izan zen. Uinen hildoan podcasta izan zen. Eta hirugarren, oraindik dokumental izango da, baina polita izan da bekan ere, bidean beste proiektu batzuk sortu direla, eta tema Jon Mikelek segidu. Bezala, EHZ-etako kideek beka irabazi zutenean garbi zuten Euskal Herri osoan zabaltzeko asmoa zutela beraien lana, batik bat kulturgintzaren eta herri mugimenduaren espazioetan, beraiek ere jatorria hortxe dutelako. Eta ez hori bakarrik, kultur ekitaldien antolaketari lotutako tailer bat eskaintzeko prest agertu zian, eta oso pozik jaso genuen eskaintza hori. Guretzako luxu bat baita EHZ eta bestelako festiba bat antolatzen lanean agertzen dienen eskutik ikasteko aukera izatea. Eta tailerra martxoak 14an gauzatu genuen kulturgintzarekin izenburupean, 16-20 urte bitarteko Usurbilgo gaztei zuzendua, Arro Itxulorekin elkarlanean burutu genuen hau, eta tailer horren edo ekimen horren ideia zen, bai teoriko bilantzea kultur ekitaldiak nola antolatu behar dian, nola prestatu behar dian, baina baita ere gero gauzatzea praktikoki tailer horretan landu dana. Hortaz, alde teorikoa gazteekin lantzen hasia gea, eta praktikoarekin hortxe gabiltza forma ematen, azkenean noiz eta nola egingo dugu, beraz horrekin ere lanean jardungo dugu hurrengo hilabetetan ea ze ibilbide egiten du. Usurbil kultur ekimenez beteriko herri bizia dugu, eta hori garbi daukagu kultura eragileei, herriko gazte eragileei ere esker egin badala, eta tailer honen eta ekimen guztionen helburu ere bada haziak ere egiten jarraitzea, urte askoan ere gure herria bizia izaten jarraitzeko. Arro Itxulorekin ere elkarlanean egin dugu hau, Baztarrika Gazte Asanblarekin baita ere. Arro Itxulo proiektuak ere helburu horiek ditulako, gazte astialdia garatzea, sormena bultzatzea, euskal kulturaren transmisiorako erreferentziazko gune bizi eta irekia izatea. Beraz, bai elkarlan hau, lurreratu dugu modu hontara eta lanean jarraitzen dugu ibilbide jarraipena emateko. Beraz, hori izan da,
bekak izan duen beste alderdi bat, eta modu hontara ere bururatu nahi gabiltza. Aritzek esan duen bezala, hainbat dokumentu hartu ditu gure lanaren emaitzak. Alde batetik, Uinen Ildoan podcasta Xipia arteztu duen urte astapenean. Ondotik, elkarrafetaritxarekin koedizioan gainean. Hauzunaren urteetan, atxizeta horietan urte zizenean liburua estrenatu eta ziguruko liburu eta txikoa zendan arteztu genuen gaina. Eta amaitzeko, urte amailerako dokumental bat prestatzen nahi dago. Atxizetan beti egin duen bezala, sokunen hauek auzolanean usatu ditugu, bat laguntzaileren artean. Uinen Ildoan podcasten kasuan entzuleak aukera izan zuten atxizetaren behardean edo ezkutuko alde horretan murgiltzeko. Oraindik ere entzun ez duenarentzat podcast hauek entzungai daude ehz.eus atarian eta podcasta lizentzia librean zabaldu dugu eta dagoeneko hainbat irratik erabaki dute haien programazioan sartzea eta oso guzti daude horregatik noski. Liburuari dagokionez elkar argitaletxearekin atera dugu hemen duzuen obiektu eder hau. 30 urteko kontakizunarekin osatua eta baita 30 urte hauetako egundaka argazkirekin eta kasu honetan nolabait EHZ-aren 30 bilakaera kontaturik Ipar Euskal Herriaren historia bat kontatu dugu gure ikuspegitik ez. 30 asko izan dira aldaketa sozial, kultural eta politikoak eta ulertzen dugu nolabait hemen jasota daudela. Eta horretaz gain, aritzek duen bezala astapenean, uste dugu EHZ-aren esperientzia xume baina oparo hau eta humiltasunetik dugu izan daitekeela inspirazio edo irakaspean iturri Euskal Herriaren luze zabalean, kulturgintzan eta herrigintzan dabiltzan entzat, pozik gaude, nolabait ondare hau denon eskura uzteko aukera honengatik eta dagoeneko aurreratu dezakegu dokumentalaren kasuan ez dugula iraganera begiratuko, orainera baizik ikasturte osoan zehar grabatu dugulako EHZ-aren 30. urte urreneko festival honen prestaketa lana nolakoa izan den. Nolabait gaur egungo antolatzaile belaunaldiaren erretratu bat egiten dugu, ikusteko gaur egungo EHZ-etan gabiltzan gazteok ze kezka dugun euskal kulturgintzaren egoeraren inguruan, militantzia ereduaren inguruan, nola sustaitzen garen eskualde batean eta beste Amerikaren. Urteetik gangenuen horrea zerak betzat joan baritu galdai beka jasotzea eta beste dugu gure betzat dira betzat. Tukalda izena referenda EHZ-etako kideontzat eta euskal kulturgintzaren langileen ekaizun horren ondarea gure egiten dugu eguneko. Halaber, eskertu nahi ditugu bai oso gutana eta baita jakin fundazioa, gure euro prestatzen baitzea behar goena laguntza nahi. Zati hau goro biltzeko, igual dehitzailean izatean guk ere etxezetari lan afin egin ditulako, lan handia dutulako bezala ere, azken urte honetan 30. urte urreneko festivala bera osatzearekin eta hala ere erantzun dietelako bekaren proiektuari eta arrasakia izan dela hain proiektu zolanean eta militantzia handiz egiten den proiektu baten bide lagun izatea zentzu xume honetan bada.